Jakin badakigu Bilbo festan murgilduta dagoela dagoeneko, baina lasaitasun bila arratiara hurbildu gara, areatzara. Astondoa piroteknia hementxe bertan du egoitza nagusia, eta gaur Izaskun Astondoa zuzendariarekin gelditu gara. Bera kontatuko dizkigu piroteknikaren nondik norakoak. Ikusi nahi barnealdea? Zatoz barrura! Lehen begiratu batean kosta egiten da pentsatzea, arratia bezalako baiara lasai batean zuziriz beteriko lantegia egon daitekeenik. Alabaina egia da, piroteknia lantegia dago areatzen, eta lantegi bat baino gehiago ere bada, familia negozioa ere badelako. 1885. Urtean ireki zuen piroteknia lantegia Eustakio Astondoa Zabalak, Izaskun Astondoaren birraitonak. Ez dakigu, ez egertatu, nola hasi zen, ez, bolanderak egiten, eta pentsetan dugu jontzena Valentziara, ofizioan bile, tandik etorri zen, ba, txaflerik egiten. Liuratuta, impresionota geratu zen? Uste, bai, ez, baina, bueno, mendean igual bakarri bolanderak, ez, ze orain daukagu beste gauza bakar, kasak eta kandela romanak eta ez da, ba, bolandere bakarri. Eta alban hasi zen, eta, bueno, jarraitu duan. Gero baina releboekain bat etorri diez, ezta? Bere ostetik. Bai, gero esan nire aitite, eta gero nire aita eta osaba, eta orain nire. Lehenengo emakumea? Lehenengo emakumea. Eta mundu honetan ez dago zain beste ez. Privilegiatua beraz, ala? Bai, uste bai ez. Bai, beste sensible eta desberdina daukagu emakumea, uste eta. Zikean zua ikusteko eta hori diseinatzeko, ez? Piroteknia etxeek sormena dute iparrorratz, eta denbora honetan guztian gelditu barik ibili da Astondoa piroteknia. Garai berrietara egokituta, su artifizialen ikuskizunak maiz egiten dituzte, ala Euskal Herrian nola nazioartean. Lehiaketetan irabazitako sariek zein erakustalditan jasotako eskerronak, argi erakusten dute Astondoa piroteknikaren ibilbidea. Dena dela, aurrera begira ere jarri dira langileak. Hiru lau urte, pentsetan piroteknia audizia próxima esaten dugu, ez? Ba, bueno, konzertu gara erabiltzen dien, antzerkien ere bai, da piroteknia desberdina, ez da hain handia eta hain ikusgarria, baina bueno, emozioa ematen dago hori espektakulostan, ez? Formatu txikiagoa egokituta? Bai, formatu txikiagoa, kalitate gehiago, gero, bueno, kebarik, horre, behar dire kontu. Sormen kontua dela diote, baina bolbora lantzea sormena baino gehiago delakoan gaude. Jakituria, alegia. Guztia pentsatzen dute hasieratik eta guri jakin mina ere piztu zaigu. Nola lortuko dute kolore berdea ala gorria? Eta efektuak nola egiten dituzte? Azkenean dire dana formulazioa kimikoa, ez? Gero esplosiboa aiteko polbora detonante dugu. Hori be formulazioa kimikoa egiten da. Egiten dugu koloreak, polbora bebai, eta ero gure produktua izaten da, bolanderak edo trakak, letrerue bebai, gero beste piezak, batzuk erosten dugu kanpotik, edo hemen Espainian edo bueno, Europatik edo Txinatik ekarrita, eta gero hori naste hori diseinatzen dugu bebai. Bueno, ez da naztea, diseño. Bai, diseñoa, diseño egualo beto. Entzunda dukot, kolore urdina lortzea dela zaienetakoa. Ez dakit egio badan? Bueno, da zaia, ze azkenean zeruan baltzea egoten da, eh? Tardun, urdina ez da ondo ikusten ez bada ona. Gorri eta berdea eta beste koloreak ondo hobeto ikusten dira urdina baino. Horre haite da. Atzokoan etzen Astondoa piroteknia lehiaketan izan. Hala ere, ez zuten ardura makala izan, Bilboko zerua koloreztatzak beti duelako lan izugarria atzean. Zenbagarren urte dasuna Bilbon aurtengoa? Ez dakit. Kontau ez, ez da, ni daro eta 18 urte hemen, eta beti gongara Bilbon.
ez dakit bilbotarrak ze gustateak gehiago, bilbotarrei, zarata, ala irudia gehiago? Ba, igual mezkla bat ez. Hombre, zarata bai, ze, bueno, meditarrenetik etorri direnen ez etxe guztiek zarata zen dire, zarata zedia dire. Eta orduan, ba, urtero ikusten mozu hori, zu hori, gero etorten bada Noruegatien norbait ez tozu lertzen, ez? Mari jaia da ikono nagusietakoa. Okerrez baina ardura duen izan zari jaien amaiera Mari jaia erretzen, ez? Ze sentimendu zorra azten da horre Mari jaia bat erretzeak Bilbon, ez? Bueno, bero urren gortean be etorriko da, ez? Hori jaki ezkero, bueno, ez deko zoen beste tena, ez? Baina bai, urtero horretan dugu Mari jaia. Mari jaia erre bitartean, asko izango dira Bilbo kolorez beteko duten zuzeriak. Astondoa piroteknikak ere defendatu du dagoeneko bere emanaldia. Zorte on aurrerantzean.